Bueno, erabiltzen dugun beste material bat ehuneko taula da. Eta ehuneko taulan zenbakiak nola antolatzen diren ikusi ditzakegu. Ehuneko taula batez ere erabiltzen dugu ahozko problemak ebazteko. Adibidez. Igela 22 zenbakian dago eta 5 salto ematen ditu. Ze zenbakira iritsiko da? Hartzen dute, 1, 2, 3, 4 eta 5. 27 zenbakira. Beste mota bat da, igela 52 zenbakian dago eta 12 salto ematen ditu. Noa iritsiko da? Batzuk banaka egingo dute, normala den bezala. Baina konturatzen direnak, lehen esan dugun bezala, 10 beraka egingo dute eta gero falta diren 2. 1 eta 2. 54 zenbakira. Beste problema bat. Igela 52 zenbakian dago eta eulia 56 zenbakian. Zenbat salto eman behar ditu igelak euliraino iristeko? Berdin, edo banaka egiten dute, edo 10, 11, 12, 13 eta 14. Eta azkeneko beste problema bat izan daiteke. Eulia 36 zenbakian dago eta igela bere gana iristeko 4 salto eman ditu. Ze zenbakitik atera da? Konturatu behar dira, atzeraka 1, 2, 3 eta 4 salto eman ditula. Beraz, 32 zenbakitik aterako litzateke. Eta batez ere horretarako erabiltzen dugu.